Bueno, ba, Dakizuen moduan, gaurko prentza helburua zen, datorren udal batzara eramango dugun mozioaren berri ematea, gure asmoa zen e, aurkezpen hau, alkatearen bulegoaren ondoan dagoen pasilloan egotea, kuadroi buruz hitz egingo genuelako eta kuadro gehienak pasillo horretan kokatuak daudelako, baina eh al alkate honek duen jarrera eh inposatzailearen beste adibide bat ikusi al izan dugu gaur eta inongo arauditan eh izenpetua ez badago ere inungo segurtasun protokolok jarraitzen ez badu ere alkateak uko egin digu bertan aurrekoa egiteari. Orduan lenda bizi salatzea alkatearen jarrera inposatzaile hau non pentsatzen duen e, udaletzea beretzea balitz bezala kudeatu dezakeela. Edozein kasutan hemen gaude orain eta helburua da gure mozioari buruz hitz egitea. Gure mozioan bi eremu hartuko dira kontutan, kuadroena eta e, dominena eta onoreena hasteko, e, bueno, ze kontestutan kokatzen dugu guk mozio hau. Jakina da, errepresio, e, zelako represio eragin zuen erregimen frankistak, uste dugu, e, errepresio, bueno, jakina da gainera, oraindik bizkaita asko eta bilbotar asko beraien zenideak desagertuak dituztela eta hainbat ekunetetan lurperatuak inkluso egon daitezela. Hori horrela iruditzen zaiguna da umilagarria dela, iraingarria dela pertsona hauen memorientzat oraindik bere momentuan eta inungo e, erabaki demokratikorik errespetatu gabe alkate hauen irudia hemen udaletzeko ohoresko leku hauetan kokatuak egotea. Momentu honetan, amar kuadro daude, er, e, frankismo garaieko alkatei dagozkionak, alkate hauek... E, zuzenean aukeratuak izan ziren erregimen frankistaren bitartez eta izan behar da frank, erregimen eh, frankista honek eragindako errepresio gogorraren erantzule izan zirela amai handi batean horietako batzuk. Adibidez, eh, areilzak izenpetu zituen hainbat informe zeinen ondorioz hainbat pertsona paituak eh, eta kondenatuak izan ziren, eriotzara ere kondenatuak izan zirenak eta ulertezina egiten zaigu eh, oraindik beraien irudia hemen mantentzea. E, pentsatzen dugu udaletzeak ezin duela bestalde batera begiratu, badela araia ja kuadro hauek leku hauetatik kentzeko, eta gainera 2000 eta urtean Eusko Jaularitzak txosten tekniko bat egin zuen, eta txosten tekniko horren arabera, ematen zengomendioa zen, kuadro hauek kendu behar zirela e, memoria historikoko legea aplikatuz. Orduan hori daguk udal batzaren planteatuko duguna, amar kuadro hauek hemendik desagertzea. Baina Eusko Jaularitzaren txosten horretan, kuadro eta hitz egiteaz gain, beste hainbat e, ere muere ukitzen dira, alde batetik e, iriko kalen izendegia, edo baita ere irian egon daitezken hainbat monumentu edo plaken inguruan hitz egiten da, eta baita ere etxe bizitza sozialetan kokatuak zeuden plaka horien inguruan. Bosgarren aspektua zein da, udaletzeak edo pleno ez demokratikoak bere momentuan emandako bosteun bi horrezko medaia ezberdinen inguruan. E, bere momentuan demokratikoak ez ziren udalbatza horiek hainbat pertsonei e, eh, ohorezko medaia hauek edo horrezko izenpetze hauek ematea erabaki zuten eta pentsatzen dugu badela garaia hauek bertan bera ustea. Nortzuk daude bosteun eta bi eh, medaia horien artean, ba, batez ere, erregimeneko militar berdinak general ezberdinak edo militarrekin harreman eh, e, zuzena edukizituzten hainbat administrazioko kargu. Beraz, planteatzen duguna da, bost gomendio gomendi horietatik bitan zentratzea oraingoan, besteen inguruan hitzaingo dugu ere aurrera go, baina orain, kuadro iburuz egin behar dugu eta bosteun eta bi ohorezko izenpetze hauei buruz eta espero duguna da, udal batza honetatik aurrera, e, benetan memoria historiko legea betetzea, eta pasillo hauetatik pilarkareaga moduko pertsona inposatzaien kuadroak desagertzea.